Gaurko prentza horrekoaren helburua ikasturte politikoaren balorazioa egitea zen, baina azken asteetan Gazan izandako erasoaren aurrean, lehenengo eta behin ezer baino lehen gure elkartasun osoa adierazi nahi diogu Palestinar herriari eta jakitera eman Espainiako gobernuan, Espainiako parlamentuan eskatu dugula kanpo arazoetako ministroaren agerraldia arazonen aurrean eta Israelekin izan ditzaken harremanen aurrean azalpenak eman ditzan. Horixe beraz, Gazako herriarekin eta Palestinarekin batez ere gure elkartasun osoa, herri horren eskubideak errespetatzeko ordua delako eta Israelek egiten ari den basakeria lehenbailen amaitu behar duelako. Besterik gabe esaten nuen bezala, gaur hemen konbokatu zaituztegu ikasturte politikoaren balorazioa edo goraberak azaldu nahi genituelako, eta hildo horretan zer esanik ez ikasturte politiko honetan oso argi gelditu dela PPren klabea birzentralizatzailea dela eta ekonomikoki gero eta neurri ultraliberalagoak hartzen ari dela Alderdi Popularra. Ein berean, Euskal Herrian aurrera eramaten saiatzen ari garen bake prozesuari ere, ez dio heldu Rajoyren gobernuak eta gainera ez heltzeaz arantzago trabak jartzen ari da Euskal Herria egiten ari den bideari. Bake prozesuaren hildoan mila aldiz esaten dugu, baina ez dago sobera esatea, badirela 3 urte eta borroka armatua bertan bera utzi zuela eta 3 urte hauetan Espainiako gobernuak ez duela ezer egin, iraganean izan zuen jokaera berdinari eutzi diola eta alduen guztia egiten ari dela bake prozesurik ez dadin gauzatu. Oraindik dena eta da esaldiaren atzean jendea identifikatu eta atxilotu egiten da, eta gainera Auzitegi Nazionalak ez ditu bertan bera utzi aitzaki horren azpian zabaldutako hainbat eta hainbat mako prozesu eta horrekin politika egiteagatik bakarrik jende asko ari da pasatzen Audientzia Nazionaletik. Zer esanik ez, Euskal preso politikoen egoerak okerrera egin du. Jonathan Powell eta Martin McGuinnessek Euskal Herrira egin duten bizitan argi gelditu da Espainiako gobernuaren jarrera hori, ez baitu inolako interesik erakutsi bizita horretan, eta nazioarteko bi izen handi hauek argi utzi dute prozesuak aurrera egiteko duen zailtasun handietako bat estatuaren inmobilismoa dela. Hala ere, etorri dira Euskal Herrira eta bake prozesuan aurrera egin dezagun nolabait beraien laguntza ematera etorri dira. Egia da, Alderdi Popularra eroso egon zela etaren suetenaren aurreko agertoki horretan, bai bere eta bai besteon sufrimenduak eztabaida politikoa saiesten lagundu zion, eta egoera horri etekin politikoa ateratzen jakin zuen. Gero, hala ere, ez du ezer egin aurrera egiteko, sufrimendu hori gainditzeko, eta orain, bere jarrerarekin lortu duena da Euskal Gizartean gero eta babes gutxiago izatea, eta uste dugu aurrerantzean ere Euskal jendarteak Alderdi Popularraren jarrera hori gaitzetzi eta zigortu egingo duela, ez duela onartuko. Azken baten, bake prozesu aurrera doalako eta agente asko direlako konpromiso horretan atzera egingo ez dutenak eta oztopo zein zailtasun guztien gainetik aurrera egiteko prest daudenak. Giza eskubideen aldeko sentsibilitate minimo bat, gutxieneko bat duen edonorentzat, gaur egun Euskal presoek bizi duten egoera ulertezina da. Edozein bake prozesutan, edozein gauzak aldatze edo hobetze eredutan, espetxe politika humanizatzea lehenengo pausoetako bat izaten da, eta preso politikoen egoerari heltzea lehenengo pausoetako bat izaten da. Espainiar estatuan jakina ez da horrela gertatu. Naiz eta Euskal jendartearen gehiengoak behin eta berriro eskatu presoak gutxienez Euskal Herriratu egin behar direla, Alderdi Popularrak ez du inolako pausurik emon bide horretan. Mendekuak ordezkatzen du justizia Espainiar estatuan eta presoekin erabat krudela izaten ari da gaur egun Alderdi Popularra aurrera eramaten ari den espetxe politika. Sadismo politikotik oso hurbilago gaur eguneko espetxe politika. Bestela ezingo genuke ulertu nolako gorrotoz hartzen ari diren Euskal presoen afera. Eta gainera, hartzen ari diren jarrera horretaz oso harro agertzen dira jendearen aurrean.
Aipamen berezia egin behar dugu arlo honetan preso gaixoen egoeraren inguruan, izan ere Amaiurreko diputatuok bertatik bertara bizi izan dugu preso hauek bizi dituzten bizi baldintzen berri jasotzen edo bertatik bertara izan gara hainbat espetxetan, eta argi dagoena da egoerak oso zailak eta oso gogorrak direla. Hala ere, presoak, Euskal Preso Politikoen kolektiboa berak hartutako konpromisoak betetzen ari da, eta banan-banan ari dira presoak, azken aldi honetan esan denaren kontra, presoak ari dira banan-banan Euskal Herriratzeko eskaerak egiten. Beraz, esaten denaren kontra, hartutako konpromisoak betetzen ari dira presoak. Sakabanak edo dispertzio hasi zenetik izan da estatuaren mendeku politika edo salbuespenezko politika bat, eta inoiz zentzurik izan ez badu gaur egun oraindik eta zentzu gutxiago daukan. Estatuak mugitu duen fitxa bakarra monarkiaren izen aldaketarekin etorri da, eta hor argi ikusi duguna da berriro ere estatu eredua egoera oso kritikoan dagoela, eta bai PSOE eta bai PP oso urduri ibili direla aldaketa hau egiterakoan. Agerian utzi dute Kataluniako prozesu subiranistak zein Euskal Herrian erakusten ari garen mugimenduek, Espainiako estatu horren krisia areagotzeaz gain, gauzak aldatu egin behar dutela oso agerian uzten dutela, eta orduan egin ez zuten trantsizio hartan zabali gelditu zen herritartasun eztabaida hori, indarrez ireki da berriro ere. Eta Adolfo Suárez hil zenetik aurrera, eztabaida horre gainera hartu du garrantzi berezia. Argi ikusi delako estatuak orain dela 40 urte bezala itunak berregin eta gauzak bere horretan mantentzeko apustua egin duela. Badakitelako Kataluniari eta Euskal Herriari bidea zabaldu ezkero, beraien Espainia deitutako proiektu hori bertan bera eroriko litzatekeela. Beraz, egin duten mugimendu bakarra izan da Juan Carlos Lehenengoak kendu eta Felipe Seigarrena jartzea, baina ezer ere aldatu gabe bide horretan. Azken batean, Kataluniak eta Eskoziak nazioarteko agendara ekarri dute herrien erabakitzeko eskubidea, eta datorren udazkenak giltzarria izango da hildo horretan. Euskal Herriarentzat ere aukera berria eta garrantzitsua zabaldu daiteke udazkenean. Eta honetara helduta galdera da, Espainiako estatuak gai izango da historian lehenbiziko aldiz gure herriaren gehiengoaren borondatea errespetatzeko, hortxe dago gakoa eta hortxe ikusiko da benetan noraino iristen den Espainiako estatuaren espiritu demokratikoa. Esan dugu hasieran eta kurso honetan oso argi ikusi dugu, PPren gobernua oldarraldi birzentralizatzaile bat barkatu aurrera eramaten ari dela, azkenean herrien buru jabetza nahia ahultzeaz gain, hartzen dituen neurri ekonomikoak ere, gizartearen eta herritarren kontrakoak dira. Orain dela 3 aste, Auzitegi Konstituzionalak baliogabetu egin zituen Euskal Herriko instituzio subiranoek ekonomiaren eremuan onartutako 3 arau, eta Espainiako agintariak izan ziren erabaki hauen kontra helegiteak aurkeztu zituztenak. Gainera, asteazkenean jakin genuen, Auzitegi Nazionalak bertan bera utzi duela Nafarroako parlamentuak lan erreformaren kontra jarritako helegitea. Gaur egun, Nafarroako 10 lege Auzitegi Konstituzionalen erabakiaren zain daude. Naiz eta Nafarroako parlamentuak erabaki eta Nafarrek beraien parlamentua aukeratu, Auzitegi Nazionala, Konstituzionala barkatu erabaki hauek aztertzen ari da behin eta berriro. Carlos Urquijo eta Carmen Alba, Espainiako gobernuak Euskal Herrian dituen ordezkari biak, 900 helegite edo errekirimendu baino gehiago aurkeztu dituzte gure instituzioek onartutako arauen kontra, 900. Ez gehiago, ez gutxiago, bada zerbait. Eta arlo sozioekonomikoan ere antzerako zerbait ari da gertatzen. Orain dela 3 urte esan genuen, eta orduan inor sinisten ez bazuen ere denborak arrazoia eman digu, PPren politikak desberdintasun sozialak areagotzeko eginda daude eta euren oinarria gehiengoari kentzea eta gutxi batzuei ematea da. Aberastasuna gero eta esku gutxiagotan dago eta aberatzak gero eta aberatzagoak diren bitartean herritarrak gero eta pobreagoak dira. Eta datu estadistikoak oso argiak dira gai honetan. Espainiako estatua desberdintasun sozialak gehien handitu dituen Espainiako herrialdea da, Europako herrialdea da, parkatu.
Europako aginduen aitzakipean Alderdi Popularrak deuseztu egin ditu azken mendean nekez lortutako eskubide sozialak. Eta esan beharra dago, PSOEk abiatu zuela prozesu hau gobernuan egon zen urteetan. PPren gobernua hartzen ari den neurriak oso kaltegarriak dira Euskal Herriarentzat. Gure ekonomia suntzitzeaz gain, gure eredu soziala eta babes sozialerako edozein proiektu eta ongizate estatua bera suntzitzen dituztelako. PPek espekulazioan oinarritutako eredu ekonomikoaren aldeko apustua egin du. Eta hain zuzen ere, eredu horrek ekarri gaitu gaur, gauden krisi egoera honetara. Ez hori bakarrik, legegintzaldiko lehen erdian hartutako neurri sozioekonomikoei eskubide zibil eta demokratikoen arloko murrizketen fasea gehitu zaio orain. Udatik aurrera, bata bestearen atzetik etorriko dira askatasun demokratikoen kontrako hainbat eta hainbat lege. Abortu legearen erreforma, zigor kodearen erreforma eta abar. Guztionen aurrean, esan beharra daukagu, Espainiako gobernuak egin behar duen gauza bakarra edo garrantzitsuena behintzat, gure herritarrek eta gure instituzioek demokratikoki hartzen dituzten erabakiak errespetatzea dela. Espainiako gobernuak traba egiten digu eta gainera gure herrian sobera dago.